Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsalde on guztioi eta ongitorriak egunez egun Iruin herriko hotsak eta zaratak saiora. Abenduak 5 dugu gaurkoa asteartea, jai egunen tartean gaude eta gaurkoan bi elkarrizketa izango ditugu. Asteko Maialen Alfaro eta Claudine Etxeberri izango ditugu, Zaratik etorri dira, eta igande honetan ospatuko duten ongizaite ekitaldia aurkeztuko dute. Gero, bigarren elkarrizketan, Sortzen elkarteko euskara arduraduna izango dugu Olatz Egiguren eta bere proiektu berria aurkeztuko du. Sortzen elkarteko proiektu berria. Ikasle euskaldun eleanizunak Sortzen izena dauka eta hizkuntza edo euskara sustatzeko egin dute. Gero betiko edukiak izango ditugu eta horrekin beti bezala has gaitezen efemerideekin. Goazen gaurko efemerideekin. Gaur bezalako egun batean 1945 urtean itsas armadako Estatu Batuetako itsas armadako 5 hegazkin galdu egin ziren edo desagertu Bermudako hirukian. Leku horretako kondaira famatuari hasiera emanez. Urte batzuk geroago, 1976 urtean Donostian Atotxako futbol zelaian ikurrina atera zuten lehendabiziko aldiz ilegala izan da. Bilboko Atletik Klubaren eta Errealaren arteko futbol partidu batean. Egin dezagun aurrera magazinarekin gaurko eta aste honetako agenda ikusten. Gaur eguerdiko 12 gutxitan eta larunbatera arte bisita gidatuak eskainiko dira udaletxeko turismo bulegoan. Hemingway bidaie izenburuarekin, Hemingway gustokoen zituen txokoak, Iruñeko txokoak bisitatuko dira, doakoa da, inskribatu beharra dago aurretik eta esan den bezala gaur hori egiteko aukera dago. Gaur ere, ostiralera arte, IPES elkartean erakusketa eskainiko da emakumeen aurkako indarkeriaren inguruan, doakoa. Gaur baluarten arratsaldeko 8:00 Euskaldiko Orkestra Sinfonikoa Impresionismo a la Marinera izenburua duen kontzertua eskainiko du, sarrera 35 euro. Bihar ostiralean eta igandean bisita gidatuak eskainiko dira Eugiko arma lantegia ezagutzeko. Olondoko erreferentzi zentru historikoan hortik aterako dira, doakoak dira eta 10:30 izango dira. Ostegunean arratsaldeko 7:30 Latakonerako lorategietan kontzertua ere emango da. Jazz and Music Experiencen programaren barne izango da eta Old Man izenburuarekin doakoa izango da. Ostiralean gaueko 10:30 Burlatako kulturetxean Thursday's Passy Dogs and Leif the Loom Band kontzertuak izango dira eta doakoak ere izango dira. Larunbatean arratsaldeko 8:00 Burlatako kulturetxean proiekzioak eskainiko dira film laburrena, lehenengo proiekzio jaialdiaren barne. Arratsaldeko 8:00 izango da eta doainik. Larunbatean gaueko 9:00 Central Cafe antzokian Green Valley Hijos de la Tierra diskaren kontzertua eskainiko dute eta sarrera 12 euro balio du. Igandean arratsaldeko 6:00 Burlatako kulturetxean umeentzako pelikula euskeraz ikusteko aukera emango da. Pelikularen izena misterio bat da, sorpresa izango da, han ailegatzerakoan esango da zein den eta doakoa da. Egunkarietako azalak aztertzeko unea iritsi da eta beti bezala hasiko gara Diario de Navarra egunkariarekin. Goikaldean lerroburu nagusian Gamesa atzera botatzen da eta Nafarroan 107 kaleratze eragingo zuen enplegu erregulazio espedienteak bertan behera uzten du. Alboan Kaparrosoko hilketan jende gehiago parte hartu zuen ala ez ikertzen ari dute. Azaleko argazkian kamioiak agertzen dira Etxegarateko ordainlekuan hurrengo lerroburua lagunduta. Etxegarateko ordainlekua prest. Ondoko zutabean bi berri ditugu. UPN, PSN eta PPek ez dute sortu eta bilduren arteko Nafarroako estrategia onartzen.
Bigarrenean, jaiotzak baluartera itzultzen dira gaur. Azkenik bekaldean lerroburu hau ageri da. Auzitegi Gorenak Junkeras, Forn eta Jordiak espetxean uzten ditu indarkeriaren ganako duten lotura dela eta. Diario de Noticias egunkarian, Goikaldean lerroburu nagusian Siemens Gamesak enplegu erregulazio espedientea kendu eta irteerak negoziatzen ari ditu. Alboan, Nafarroa estatu osoan langabezia gehien jaisten ari den 3. autonomia erkidegoa da. Azpian, etxe bizitzen 40% eskuragarritasun arazoak dituzte. Azaleko argazkian Generalitateko kontseillarioiak agertzen dira espetxetik ateratzen eta bi berri laguntzen diote. Lehendabizikoan, abenduaren 21erako bidean espetxeratutako Forn, Junkeras eta Jordirekin. Bigarrenean, subiranoak eskandalu batera erabateko gehiengoa lortzeko ikerketa soziologikoen zentruaren arabera. Beherago, Caparroso hilketaren inguruan hurrengo lerroburua dugu. Beste pertsonen parte hartzea ikertzen ari dute. Ondoan, beste bi berri. Lehenengoan, Osasunak Nastic futbol taldea aipatzen du bere errekurtsoan. Eta bigarrenean, operatzeko itxaronaldia 70era jaisten da Nafarroan. Gara egunkariarekin jarraituko dugu. Goikaldean lerroburu nagusian, abenduaren 21era ailegatzeko lasterketan, zerrenda independentista baten burua espetxean egonda eta beste bat erbesteratuta egonda hasten da. Alboan beste berri bat, 2016ko uztailaren 7an Iruñean eraso sexisten zigorgabetasunaren kontrako irakasketa da. Azaleko argazkian Generalitateko kontseillarioiak ageri dira kartzelatik ateratzen eta hurrengo lerroburua ikus daiteke. Euri zipirtak hormatzarrak iragazkortuz. Bekaldean bi berri. Lehendabizikoan, Simeoni eta Talamoniko 145 Korsikar errenazimendua baieztatzen dute. Bigarrenean, Bekeko Xabier Basainezen hitzak ditugu. Gure urtea MTVren ekitaldiak markatuko du. Bestalde, berria egunkarian, Goikaldean lerroburu nagusian eta bi argazki lagunduta, kartzelan jarraituko dute 4 lerroburua dugu. Beherago, euskara ardatz izango duen eredu orokortu bat eskatu dute hezkuntzan, horren ondoan Siemens Gamesak atzera bota du langileak kaleratzeko txostena, eta beherago eta argazki bat lagunduta, Luusokoak askatu zuen armagabetzearen korapiloa. Eneko Itxesne Ola Berriako kazetariaren hitzak ditugu. Bukatzeko Euskal Herria irratiko webgunean, Olentzerori ongi etorria egin ahal izanen diote Iruin herriko haurrek Euskal Herria irratiaren festan. Hor ageri da kartela eta beherago zerrenda bakarraren aldeko manifestazioa abenduaren 16an. Honen alboan eta azkenik Aitor Zanduetaren hitzak ditugu etorkizuna transgenikoa izanen da ezinbestean. Gipuzkoako Tolosaldean, Leaburu herrian, inguru aldapatsu bezain politean kokatua dago Mahala baserria. Bertan ekoiztu eta elaboratzen dira hainbat esneki eta txerriki, hasi gazta eta jogurretatik eta txorizo eta urdaiazpiko onduetaraino. Baserritik bezeroaren ganaino zuzenean iristen dira produktuak, modu naturalean eginak dira. Beraz, benetan, produktu osasuntsuak konsumitzeko aukera ematen du Mahalak, eta goxo-goxoa gainera. Jan Baserritik. Gure lurreko larre gozotik, nator zuzenean. Zuretzat esneki bihurturik modu naturalenean.
Gaur giro eguzkitsuaz gozatzen ari gara, lehen orduko lainoak pixkanaka desegin eta zeru oskarbi geratu da. Temperatura maksimoak kostaldean 10-12 graduren bueltan eta barnealdean 7-9 gradu artean. Asteazkena ere eguzkitsua izango da, barnealdeko toki askotan izotzarekin emango diogu hasiera egunari eta lainoa eta lanbroa ere sortuko da, zenbait kasutan iraunkorra izan daitezkelarik. Arratsalde gaura arte, zerua garbi agertuko da, baina ordutik aurrera goi laino batzuk sartuko dira mendebaldetik. Hego ukituko haizea ibiliko da eta Kantauri isurialdean temperatura maksimoak pixka bat igoarazi ditzake. Hegoaldean berriz, beroenek gorabehera handirik gabe jarraituko dute. Ikus dezagun zenolako berriak utzi dizkigun egunak Iruñean. Udalak egun bat jarduera proposatzen ditu egu berrietaz gozatzeko hiriko kaleetan. Programazioak barne hartzen ditu txikiendako 15 lantegi eta jolasgune estaliak Aldezarrean eta Zabalgunean. Xehetasun guztiak udalaren webgunean. Bestalde, udalak 880.000 euro emango ditu 2018an interbentzio familiarreko arloan laguntzeko. Gobernu lokalaren batzordeak onartu du gaur hitzarmena eta inguru sozial sailean bizi diren emakume eta umeei zuzendutako diru laguntza izango da. Kultura eta hezkuntzako zinegotziak Pistoiako Italiako ikastetxeak bisitatu ditu. Pistoiaren 0 eta 6 urte bitarteko umeen hezkuntza sistemak Europan eredutzat hartzen da. Hori dela eta Maider Beloki hara joan da eskolen funtzionamendua ezagutzeko helburuarekin. Azkenik, udalak komunitate dinamizazio zerbitzuaren kontratua 9 hilabetera zabaldu du. Komunitate garapenaren arlo berria sortu eta eremu honetan aginpide berriak banatu nahiaren ondorioz eginda zabalpena. Ternera de Navarra, Nafarroko aretxea. Baserre inguruan eta 4 hilabete arte amaren esnearekin azitutako aretxeak. Goik mailako haragia, berme sanitario osokoa. Zure mailan Nafarroko aretxea, Ternera de Navarra, geurea. Donesteben Leitza errepidean Menditxuri, beti teknologi berriaren aldeko apostu eginez. Bere kalitatean efikazia areagotuz eta betiko sukalde ekonomikaren goxotasuna mantenduz. Aukera handia ekonomiketan. Etxea egongela goxo eduki nahi baduzu, bisita gaitzazu, peletak, lurreko suak, erakusketa zabala. Menditxuri, Donesteben. Elektrizista behar da, ikasketa maila, lanbide heziketa edo urte bateko esperientzia, lantokia sarriguren kurrikuluna bidali partes@sigrek.es helbidera. Inglera irakaslea 2 lanpostu, 2017-2018 ikasturtean enprestako langilei erakusteko, goizez eguerditan edo arratsaldez, lantokia Zizur nagusian, kurrikuluna bidali cv@cfllingua.com helbidera. 2 erizain behar dira, goizez edo arratsaldez lan egiteko. Iruñan interesatua bidali kurrikulunak gestionsanitarios@gmail.com helbidera. Ostalaritzako lanetarako 4 langile behar dira, 1 eta 3 urte bitarteko esperientziarekin. Lantokia Iruñan interesatua bidali kurrikulunak javierallumier@hotmail.com helbidera. Gozogile laguntzailea behar da Atarrabian, ordutegia goizeko 5 eguerdiko 12. Kurrikuluna bidali baltasarjorgeperez@yahoo.es helbidera. Geriatriako erizaintzako 3 laguntzaile behar dira ikasketa maila, lanbide heziketa erdi mailakoa edo osasun arloko lanen ziurtagiria. Iruñaldean lan egiteko kurrikuluna bidali trabajaconnosotros@soleraasistencial.es helbidera. Babestu beharreko adingabekin lan egiteko laguntzailea behar da Iruñaldean lanaldi osoan. Astelenetik igandera, arratsaldez eta gauez, urteko soldata gordina 14.303 euro. Kurrikuluna bidali procesoauxiliar@gmail.com helbidera.
Babestu beharreko adingabekin lan egiteko hezitzaile teknikaria behar da. Iruñaldean oporraldia betetzeko urteko soldata gordina 19.762 euro. Kurrikuluna bidali seleccioneducadoresociales@gmail.com helbidera. Jangelako zerbitzaria behar da, zizur txikian ordutegia 12tik 5 arte eta astean 2 egunez arratsaldeko 8tik itxi arte. Kurrikuluna bidali asador@bideabi.com helbidera. Gas instalatzailea behar da Berriobeitin, lanaldi osorako. Kurrikuluna bidali juanelizalde@petronavarra.com helbidera. Xaloa telebistako merkatu txikian lan eskariak edo eskaintzak egin nahi badituzu, bidali mezua lanpolsa.xaloa@gmail.com helbidera.